Gernika Lumoko Turismo Bulegoak IZTE Espainiako Turismo Kalitatearen Institutuak emandako Q kalitate turistikoa eskuratu duen ziurtagiria berritu du 16. urtez. Kalitateari, segurtasunari eta profesionaltasunari dagozkien turismo bulegoen kalitatearen gaineko araua bete egiten dela ziurtatzeko auditorian 9,4 nota aterata eskuratu du zigilu hori. Indargune gisa baliabideen zatia ageri da. Q kalitate marka ziurtagiri honek Gernika Lumok bisitarientzako eta herritarrentzako kalitate goreneko zerbitzu baten alde egiten duen lana egiaztatzen du. Hau horrela, 2016an Eusko Jaurlaritzak Euskalit Fundazioaren eskutik ematen duen kudeaketa aurreratuaren diploma ere jaso zuten. 2019an Turismo Bulegoan Gernika Lumoko biztanleen 2606 eskaera erantzun zituzten guztira. Estatu mailako bisitariek 45.629 kontsulta, hau da guztien 61,4,4 egin zituzten eta atzerritarrek 28,6,6. Ibilgailu publikoa erabili zutenen zenbatekoa 11,1koa baino ez bada ere 4 hasi zen. Gernika Lumok astelehenetan hartzen ditu bisitari gehien batez ere uda sasoian.